Erreformaren aurka Frantziar Asanblea Nazionalak atzo ekin zion, erretreten erreforma proiektuaren eztabaidari. 20.000 emendakin baino gehiago aurkeztu dituzte talde politikoek eta Estatu Kontseiluak ere txosten nahiko kritikoa ondu du. Gainera, aste honetan mobilizazio gehiago iragarri dituzte sindikatuek, gaurkoaz aparte, protesta egingo dute larunbatean ere. Euskal Herrian bidata horiei labek asteazkenean egingo duen Hendaia eta Irun arteko manifestazioa gehitu behar zaie. Eguerdion guztioi, 12 pasata direla, iritsi da gurean gaur magazinari ekiteko unea. Eguneko argazki aurreratu dugu. Frantziar gobernuak urtarriaren 3an Estatu Kontseiura jo zuen eta lege proiektua ministroen kontseiura eraman aurretik eman zuen bere iritzia. Instituzio hau kritiko agertu da eta beraz Emmanuel Macronen gobernuak beste traba bat du bere egitasmoa ezartzeko. Hala ere, martxoaren bukararako nahi luke erreforma erabaki. Han artean sindikatuek pultsua txikiko dute kaleetan. Pentsio erreforma Frantziako Asanblea Nazionalean eztabaidatzen hasi eta biharamunean proiektuaren kontrako protestak kalera itzuli dira. Sindikatuek greba eta mobilizazio eguna deitu dute Ipar Euskal Herriako eta Frantziako lurralde osorako. Beste behin ere Baionan jende zabildu da eta milaka pertsonak egitasmoa errefusiatu dute. Ari dira hor eramaiten eztabaidak ejanez bai ala bai pasako dela erreforma hori eta guk jaiten duguna da ezin dutela demokrazia hola ukatu eta mehatxatu. Guk gira hor karrikan, dola zonbait aste manifa jendetsua, jendea enpresetan ere antolatzen da, jaiteko ez dugula onartuko erreforma. Hori entzun behar dute bai ala bai eta gibelera eraman behar dute erreforma hori. Guk ez dugu amor emanen eta segituko dugu bokokan. Eta protestek segida izango dute. Iaren 11an ere lan uste egingo baitute. Euskal Herrian gainera labek otsailaren 8an manifestazioa egingo du Hendaia eta Irun artean. Guk mugan mobilizazio bat egingo dugu, herri bat garela adierazteko eta hemen lan egiten dugula, hemen kotizatzen dugula eta hemen erabaki nahi dugula adierazteko eta pentsio sistema propio bat egikaritzeko dugun eskubide hori aldarrikatzeko. Parisko gobernuak martxoaren bukararako nahiko luke erreforma erabaki. Estatu Kontseilua baina kritiko agertu da eta beraz Emmanuel Macronen gobernuak beste traba bat du bere egitasmoa ezartzeko. Alderdi politikoek euren aldetik, ezkerrak zein eskuin muturrak erreforma erreferendum bidez bozkatzea eskatu dute. Izan ere, Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak esan da zuen bere proposamena negoziazina zela. Hala ere, iragarri duenez, erretiro aurreratua erraztuko luketen irizpideak zabaltzea proposatuko du gobernuak. Eta planteatu du 20 eta 21 urte bitartean, kotizatzen hasi denak 73 urtekin erretiro hartzeko aukera izatea. Gutxieneko adina baino urtebete lehenago. Gobernuaren kalkuluen arabera, planteamendu berri horrek urtean 30.000 pertsona ingururi eragingo lieke, eta kostua 600.000 milioi euro artekoa izango litzateke. Hala baina, sindikatu eta alderdiak aurka ditu Parisko gobernuak. Sistema ez dela defizitarioa eta ez dagoela beralako arriskuan ohartarazi baitute. Protestak izpide ditugula Nafarroara salto gobernuaren jarrera nekatuta sektore publiko osoa grebara deitzea erabaki dute sindikatuek, langile publikoen lan baldintzak hobetzeko eta benetako negoziazioa eskatzeko. Greba otsailaren 15ean izango da eta ELA-LAB UGT Komisiones Obreras eta Estela sindikatuek aurkeztu duten ohar bateratuan sektore publikoaren privatizazioa amaitzea exigitu dute. Sandra Urra dugu Iruñean, kamararen beste aldean, kaixo Sandra. Kaixo, egunon. Bai, bala da, sindikatu medikoaren grebarekin hasi zena gaur egun osasun sektore publiko osoko greba batean bilakatu da. Sindikatu ultra eskuindarrak jarraipen gutxi izan zuen medikuen greba deialdia egin zuen eta esklusibitatea ezabatzea eta soldatak igotzea ziren haien aldarrikapen nagusiak. Gobernuarekin banaka negoziatzen ibili ostean, osasungintzako beste sindikatu guztien haserrea piztu eginda. Izan ere, osasun publikoaz babesteko aldarrikapena izatea baino privatizatzeko bidea dela leporatzen dute. Horregatik, sektore publiko osoko langileen greba deitu dute sindikatuek langile publikoen lan baldintzak hobetzeko eta benetako negoziazioa aurrera eramateko. Gauzak ondo badoaz, otsailaren 15ean hasiko da greba. Aspalditik blokeatua dagoelako
negoziazioa batez ere diru aldetik beti esaten digutelako kapitulo 1 deitzen dena ezin dela igo, Madridtik presupuestoen kontua onartzen ez duelako. Hori alde batetik, baina beste aldetik ikusten ari gara nola negoziatzen mailetatik kanpo negoziatzen adiren gauzak, zerbitzu publikoen kalitatearen kontrako gauzak direla eta pentsatzen dugu hori ezin dela onartu. Bestaldetik Nafar hiriburuan gaudela aprobetxatuta Sandra, guztion Iruñea dinamika aurkeztu dute. Iruñeko jai batzordeak, Sanferminetako peinak, erraldoi eta kilikien konpartsak, dantza taldeak eta hainbat eragile kultural eta sozialak batu dira ekimen honetan, Navarrasumak ezartzen dizkien traba eta oztopoak salatzeko, ezta? Bai, ala da, guztion Iruña para todas dinamika jaio berri da hiriburuan, hain zuzen ere Navarrasumak Iruñeko herri ekimenei ezartzen dizkien oztopo eta traba guztiak salatzeko. Asko dira adibideak, adibidez, azken Sanferminetan txosnagunea alde zarretik ateratzeko saiakera, txaranga batzuei ezarritako isunak, edo erraldoien eta kilikien konpartsei ateratzeko baimenik ez ematea. Guztion Iruña dinamika berri honek udalaren politika aldatu dadin eskatzen du. Eta horretarako hainbat eragile sozial eta kultural elkartu dira. Esate baterako Iruñako jai batzordeak, Sanferminetako peinak, erraldoien konpartsak eta dantza taldeak. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzuk biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako, eta justo ere aurreko astean auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak jaietako ekimenak eta jaietako auzoetako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu eta plataforma hau aurkeztu denen artean erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztiei. Ordea parlamentura iritsita Sandra, Nafarroko torturatuek aitortza eta erreparazioaren bidean pausoak ematen jarraitzen dute. Euskal Herriko Unibertsitateko Kriminologiaren Euskal Institutuak duela gutxi argitaratu zuen txostenak, Nafarroan 1979tik gaur arte izan diren tortura kasuak zenbatu zituen, eta gaur txosten hori Nafarroko parlamentura helduko da. Zer gehiago dakigu? Bai, ala da, Kriminologia Institutuko ordezkariak Iruñara gerturatu dira eta Nafarroako parlamentuan izango dute hitza gaurkoan. 1979tik gaur egun arte izandako tortura kasuak 1000tik gora izan direla zenbatu dute, tortura eta beste tratu txar batzuei buruzko ikerketa horretan. Herritarrekiko harremanetako batzordeko lan bilkuran parlamentuan txostena aurkeztuko diete alderdi politiko guztiei. Zatuko litzateke aitortza hori izatea, bai gizarte maila, ez instituzional mailan,
onartzea hau egin dela, eta egin delagatik, ez? Orduan hori garrantzitsua dela iruditzen zait. Escucha musika. Bada, honekin hemen zeutziko gu konexioa, Sandra, eskerrik asko. Bai, mila eskertzuei, urrengo astera arte. Hori da, urrengo arte, Sandra. Bada, urruti joan gabe, Nafarroan garelu eremu mistora pasatzea eragotzi zuten iragan astean PSN eta Navarra Sumak maineruko aurren 3 laurdenak de ereduan ikasten dute Garesen eta Euskara Bideak egindako inkesta baten arabera, herritarren 2 herenek eremu mistora pasa nahi dute. Datu kala, gaiari heltzeko Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria dugu kameraren beste aldean, kaixo? Tira, eman dugu lerroburua ez, maineru eremu mistoan sartzeari emandako ezetzak ikamikak eragin ditu gainera ez, nola jaso zenuten zuek berri hori? Nola ez gaizki, azkenean, ikusten dugu ez, Nafarroan jarraitzen dutela herritarrek zatituta eta herritarren eskubideak gehiago edo gutxiago bermatzen direla dauden edo bizi diren eremuaren arabera, baina beste kontu bat ere ikusten dugu, hau da, Euskararen aldeko pausoak ematen diren bakoitzean, hor dauden oztopoak eta dauden paretak azalean geratzen direla, ez? Eta hori da hemen gertatzen ari dena. Hau da, maineru, aipatu duzun bezala, nolabait euskaraz bizi nahi duen herria bada, hori adierazi du. Hor ditugu, dereduko datuak eman izan dira, baina, badaude beste datu batzuk ere, esaten dutenak, bai Lizarral, Mendigorria, Maineru, inguru guzti horretan, eta kasu honetan zehazki Mainerun, Iruñerrian baino euskararekiko erabilera datu handiagoak direla, atera kontuak, baino erabileratik harago ere bada kontu bat. Pausoak eman nahi diren bakoitzean, ez nolatan, hor ikusi izan dugu hezkuntza departamendua, edo kasu honetan parlamentutik bertatik ere, nolatan izan den, trabak izango direla euskara ulertzen ez dutenekiko. Eta eremu mistora bakarrik pasatzeak norbaiti iruditzen bazaio, ez? Gaztelaniaz bizi direnen eskubideak mugatuko dituela, benetan larria da egoera eta larria da Nafarroko alderdi batzuen jarrera, ez? Jarrera ez delako eraikitzailea eta legeak berak ezartzen duelako, ez? Eta ematen dielako udalei euskararen aldeko pausoak emateko aukera, kasu honetan eremu mistokoak ez du ezer behartzen. Pauso batzuk emateko aukera hori ematen du, eta horri ere, nolatan, ez, pareta gero eta handiagoak eraikitzen zaizkien Nafarroan. Gainera aipatu zu ez, argudiatu dute euskara ez dakitenei beharrak ezartzen zaizkiela edo egoera politikoa aldatu daitekela ez, herri horretan gainera PSNek argudiak eta horretan ere esaten zuen orain ez dela garaia ez, noiz da orduan? Hori da, azkenean, ikusten dugu, inoiz ez dela garaia eta benetan, esaten dute, ez daudela euskararen kontrako jarrerarik ez dutela, ulertzen dutela jendeak euskaraz bizi nahi izatea, baina beti ere, ez, inposaketa eza hitza hori erabiltzen dute. Eta, inposaketarik hemen ez dagoela argi dago, Maineru gainera horrela esan du, euskaraz bizi nahi du, eta euskaraz bizi nahi dugula esaten dugun bakoitzean, hor dagoela Nafarroko gobernua esateko, pauso horiek beste norbaiten kontra doazela. Uste dut hori dela, benetan, hausnarketa bat egin beharra,
eta ezin direla herritarrak berdintasunean administrazio baten azpian dauden herritarrak berdintasunean tratatu horrelako irizpideekin. Hemen ezarri behar da, uste dugu Nafarroa osoan behingoz maineruren kasuak argi erakusten du, eremuetan zatikatuta egote horrek ez duelako inongo zentzurik, eta behingoz euskararen ofizialtasuna Nafarroa osoan ezarri beharra dagoela. Eta horretan zein izateke orain ez, eman beharreko lehen pausua eremu ezberdinketa hori bukatzeko edo behintzat maineru eremu mistoan sartu dadin? Bueno, kasu honetan maineru izan da, eta, maineruko herritarrek hitz egin dute, baino atzean zer dagoen ere ikusi behar dugu, hau da. Ematen du ez, banan joan behar dela herri bakoitza pausu horiek eskatzen, eta guk uste dugu hemen azkenean, Nafarroa osoa goitik eta bera, herri guztiek aldarrikatu beharko luketela, eskubide berberak dituztela, eta berezia dela benetan egiten ari diren, herri ekimenetatik sortzen ari diren mugimenduak eskatzen Nafarroan erabilera bat izan edo beste bat izan ezin dela egoera betikotzera joan, ez? Eta orduan garrantzitsua iruditzen zaigu hemendik aurrera sortuko diren aliantzak eta herri ekimenen bidez presioa egiten joatea benetan Nafarroko gobernuak injustizia hori aldatu izan, ez? Bada, adi izango gara gai honek ekarriko dituen berrietara Agurne, eskerrik asko, hemen utzi behar dugu konexioa eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuri. Tira, Nafarroako kontuak aipatuta Gasteiza ingo dugu orain, izan ere zenbait auzokide eta elkarte Arana klinika proiektuaren aurka azaldu dira. Astelehen honetan atzo bilera antolatu zuen Madrilgo gobernuak Arana auzoan errefuxiatuentzako zentroaren xehetasunak azaltzeko. Bilerara hainbat auzoko eta Gasteizko lagunak bertaratu ziren azalpenak entzutera, eta bertan batzuek adierazi zuten aukera hobeak badaudela klinika horretan martxan jartzeko. Horren harira babestu eta 7. alaba elkarteek Alzheimerra duten pertsonentzako zentroa egitea eskatu dute. Hainbat bizilagun hurbildu ziren astelehen honetan Aranako gizarte etxera antolatu zen bilerara. Bertan izan ziren Deniz Itsaso eta udaletxeko ordezkariak. Espainiako gobernuaren ordezkariak EAen proiektuaren xehetasunak azaldu zituen eta auzoko eta Gasteizko auzokideen galderak erantzun zituen. Herritarrek adierazi zutenez beste proiektu bat eraikitzea nahiko lukete, hau da, zahar egoitza edo eguneko egoitza besteak beste. Hala ere Itsasok azpimarratu zuen normala zela proiektuak sortu duen mesfidantza eta horregatik ezinbestekoa zen bilera antolatzea. Kenbola dauntan entzun ditugun hainbat mezu, bakian baliteke mesfidantza hori eragin izan, bai bizilagunek eta bai hiriak berak eta bai udalak berak parte hartu ahal izango dute bere prestakuntzan eta etorkizunean eskainiko dituen zerbitzuetan. Otsaiaren 2an Espainiako gobernuak lehiaketa publikora atera zuen Gasteizko Arana egoitza zaharrean errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko obra. Horrek berriz ere polemika sortu du PSE eta EAJ alderdien artean. Jeltzaleek ez dute begi onez ikusten Madrilgo gobernuak hartu duen azken erabakia. Izan ere elkarrizketa eta lantaldea osatzea eskatu zioten eta ez dute erantzunik jaso. Bestalde, astelehen honetan ere babestu eta 7. alaba elkarteak bildu dira gobernuak Gasteizen duen ordezkaritzan. Arana klinikan Alzheimerra duten 50 pertsonentzako eguneko zentroa irekitzea eskatzeko. Eskaera gutun baten bidez egin dute ordezkaritzan eta ondoren bildu dira duela 2 aste klinikaren aurrean egin zuten bezala. Madrildik datozenekin jarraikin, soilik baietz legea aldatzeko prozesua abiatu du PSOEk bere kabuz, Unidas Podemoseko gobernu bazkideen eta berdintasun ministerioaren adostasunik gabe. Sexu askatasunari buruzko araua aldatzeko lege proposamena erregistratu zuten atzo sozialistek Espainiako Kongresuan. Testuak ez du berreskuratu abusun eta erasoen arteko bereizketan, ez du zabaldu emakumeen onespenaren ideia eta zigortarteak zabaltzea eta igotzea proposatu du.
hacemos es aumentar las condenas y acotar, reducir la horquilla de esas condenas para que sean más ajustadas, y también les garantizo que no tocamos el artículo del consentimiento. Que esa modificación planteada no sea una chapuza 2 y resuelva definitivamente el gordo problema generado por esta iniciativa. Es incomprensible que quieran volver al Código Penal de la Manada con los votos del Partido Popular. Para que no haya margen e interpretaciones muy diversas dentro de los tribunales. Si esto se consigue y se mantiene el tema del consentimiento, pues votaremos a favor. Plaketak egin nahi balin badira, gu ados egongo gara beti ere muina, legearen muina ez bada ikuitzen. Gaizlatuta berriz, epaileak amaitutzat jo du Lusoko auziko instrukzioa adi. Bat egiten dugu. Persona hauek haragitzen dituzten baloreekin, pentsatzen dugulako beraiek egiten ari dira, beraiek defenditzen duten filosofia eta beraien ekimena, benetako bakebide bat irekitzeko aukera ematen duela gure gizartean, gure herrian. Joan den urtarrian Foro Sozial Iraunkorrak iragarri zuen bukatutzat emango zuela 10 urteko ibilbidea, iritzita bere garaian proposatu zituen gomendioak beteta daudela edo horiek betetzeko oinarriak badaudela. Geroztik foroa zenbait bilera egiten ari da, eragile politiko, sozial eta erakundeekin erabaki horren berri emateko, eta atzo EPPK Euskal Preso Politikoen kolektiboaren txanda izan zen. Foro Sozial Iraunkorreko koordinatzaile Agus Hernanek bilera bat egin zuen Ainhoa Mujika Goñi eta Jon Olarra Guridi EPPK-ko ordezkariekin. Zabaiako espetxean, foroak hartutako erabakiaren nondik norakoak azaltzea zain bi aldeek bilera baliatu zuten, azken urteotan izandako harremanaren bilana egiteko, eta honen bestez bukatutzat eman dute 2017an irekitako elkarrizketa iraunkorreko etapa. Foro Sozial Iraunkorrak adierazi duenez, bi aldeak bat etorri dira egoeraren azterketaren hainbat puntutan. Adibidez, Foro Sozialak zein EPPK uste dute azken urteotan emandako aurrera pausoak gehiengo sozialetan politikoarekin batera egin direla eta balioetsi egin dute ekarpen hori. Era berean, Foro Sozialak uste du finkatuta egongo dela presoen auziaren konponbiderako markoa, presoen urruntza amaitu eta gero, eta denak Euskal Herriratu ondoren, eta horren atalak izango direla salbuespen politika osoa indargabetzea, biktimen mina errespetatzea, gradu progresioak eta baldintzapeko askatasunak ohi bezala aplikatzea eta presoen jarrera proaktiboa txertatzea gizarteratze prozesuan. Eusko Jaurlaritzarekin, Nafarroako gobernuarekin, alderdi politikoekin eta beste zenbait eragilerekin ere biltzeko asmoa du Foro Sozial Iraunkorrak datozen egunetan. Eta bestaldetik gure eskuko eledun Josu Etxaburu hitza hartu du Eusko Legebiltzarreko erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean legebiltzarkidei konpromisoak eskatzeko egin du, etorkizun politikoaren inguruko eztabaidari ekin diezaioten herri erronka gisa definitu du afera eta etorkizunaren lema hartzeko garaia dela aldarrikatu du ikusi. Eskuk askotan esan duenez, Euskal gizartearen gehiengoaren borondatea argia da. Erabakitzeko eskubidea erabili nahi du. Borondate horri bide emateko erabakitzeko eskubidea
lege bihurtu behar dela aldarrikatu du gure eskuk. Norabide horretan, eskaera batekin etorri ginen Eusko Legebiltzarrera joan den 2022ko ekainaren 22an. Eta eskura eman genion Eusko Legebiltzarreko lehendakariari, Bakartxo Tejeria andereari alegia. Gaur, 2023ko otsailaren 6an, erakunde Gobernantza Publiko eta Segurtasun Batzordearen aurrean, eskaeraren zentzua eta xehetasunak azaldu ditugu. Eta honekin batera, eskaera bideratzeko Legebiltzarrari eskatzen dizkiogun konpromisoak ere. Konpromisoak eskatzen ditugu, hitzetatik harago, ekintzak nagusitu daitezen, eta herri honek merezi duen etorkizuna anbizio handiarekin landu dezagun. Eta gutxienekoen iritzia eta jarrera guretzat errespetagarria den bezala, errespetagarria da gehiengo zabal baten adostasuna. Eta gutxiengo baten iritziak gure ustez ezin du izan paralizantea herri honen gehiengoa ordezkatzen dugunon aurrean. Eta ezin du izan betoa jartzekoa. Eta honekin hemen utzik dugu magazineko albisteen atala eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko gaurkoan Unai Orbegozo Komisiones Obreras sindikatuko kidea izango dugu gonbidatu nagusi gisa. Beraz ez zaitezte urruti joan laster baikara bueltan hori bai artean adi geu Afrikarrok izeneko berakusketa kolektiboaren xehetasunetara laster arte. Gaur Aranguren Ibarrera joanen gara. Ibarreko hiriburutza gaur egun biztanle gehien biltzen dituen Mutiloa herriak dauka. Bertara joanen gara eta Labiano herria ere ezagutzeko aukera izanen dugu. Goazen! Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu Aritz, Aranguren baiara, Aranguren Ibarra ezagutzeko asmotan, lehenengo geldialdia Labianon. Bai. Zurekin. Ba, egunon. Zuk emanen dizkiguzu pixka bat Aranguren Ibarreko kontuen berri edo? Baina buruza gorruari jan Nita txekeatzen da berri joseatzen Enaz jazten karuna zure posa marrazten Fermin, nola deituko izuz, Fermin? Fermin edo Sagu nahi Sagu deitzen dizute, Bai, Neri zure bai, kontaktua bai. pasazidatenean jartzen zuen Fermin, Saguet, Sagu. Ja, aspaldi hasi zinen, mundu honetan sartzen. Bueno, diseño grafikoa ikasi nuenetik, hasi nuen hori, kalean margotzen eta... Olat, euskara teknikaria zaitugu hemen, Arangurengo Ibarrean, eta zurekin bildu naiz, konkretuki aranipuinen inguruan hitz egiteko. Zer dira aranipuinak? Familian gozatzeko 5 ipuin eta 5 ibilbide dira. Zerruan atazko gainetik txiri huelta Elitan ibarrezka lukartzez laueteta Entzute su versión hoy nace el más cabrón Esto zu lertzen así que hor konpon Txikitatik batera petardokin kalera Kaixak hasi eta gu ezi
12:30 pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean dugu hemen gurekin Unai Orbegozo, Comisiones Obreras Sindikatuko industriarloko komunikazio arduraduna eta formakuntza arduraduna baita ere, ondo etorri gurera. Bi esker. Tira, azken egunotako berriei helduko diegu hasteko, izan ere atzo protesta egin zenuten Barakaldon epaitegiaren aurrean, konta iguzu zer zen, bertan epaitzen ari zena. Bai, kasu honetan, egin genuen atzo kontzentrazio bat hor Barakaldoko epetegi parean, gure idazkari nagusia den, industriako idazkari nagusian Javi Gomezeri, agresio bat egin zion ertzaintzak, agresio bat, baino bi agresio gutxienez ertzaintzak 2021ko otsailaren lehenan PCB enpresa parean. Bertan langileak greban ziren 80 lagun baino gehiago kaleatu nahi zituztelako. Eta horregatik izan zen atzoko epaiketa. Eta gainera, kanpoan egin zenuten elkarretaratze bat, kasu honetan ez, poliziak egun hartan, edo orokorrean ere noizpeinan gertatzen diren indarkeriak salatzeko ez da, eta horren aurrean, ertzaintzak, esan daiteke kasik zuen protestaren kontrako protesta bat antolatu zuela. Bai, antolatu egin zuen eta deialdia ere zabaldu zuen, baina azkenik ez zuten, nagaiago izan zuten kanpoan egin beharrean protesta hori, bere jakingo dute zergatik, nahiago izan zuten barruan, epaitegi barruan, salara sartzea polizi guztia. Orduan sartu zian egin beharren kontzentrazio bat kanpoan gure parean asko ginen, komunikabide asko zen eta azkenean erabaki zuten barrun etxoitea eta sartu gineanen, porque kasu honetan ni ere deklaratu behar izan nuen, sartu gineanen salara, sartu zian, ez dakit, 20-30 bat ertzen, bere moduan sostengoa emateko, beraiek ulertzen dutena, zein zuen arrazoia, kasu honetan beste epaitutako bi ertzain hauek, ez da? Eta izan ezin zen zuen aldarria, eta nola jaso zenuten, haren euren deialdi hori? Gu sorpresa eraman genuen, ikusi genuen gure parean ertzaintzako sindikatu konkretu bateko deialdia zegoela, kontzentrazio deialdia zegoela, baina, kasu honetan, gu geurera, gu argi daukagu gainea, Javi egun hortan argi eta garbi jipoitua izan zela, sudurra apurtu zioten porrazo batez, gero hankartean ere eman zioten porrazo bat ere, eta bestelakoak ere. Zentzu honetan argi dago ere Javi ez zela bakarra izan, egun hortan jipoitu asko egon zian langileak, eta greba prozesu osoan ere langile asko izan zian, eta grebalari asko izan zian, zentzu honetan jipoituak, ez da. Horre ITP taldearen edo PCB enpresako langileen protestetan tentsioa izan zen nagusi ez, momentu askotan ez, horren aurrean zer aldarrikatu daiteke? Bai, gu, argi eta garbi esan nahi duguna da, ni gainea bertan esan dezun bezala komunikazio arduraduna izan da, kasu honetan, tokatu zaidan atzo deklaratzea, irudiak, biralizatu egin ziren irudiak nirea zirelako, eta nik esan dezakedan argi eta garbi egun hartan eta beste egunetan ere bertan eola protestak pazifikoa ziela guztiz, egun hartan egoera hori sortu baino lehen eserialdi pazifiko bat egon zan PCB kanpoan, guztiz pazifikoa, momentua da aiatzen diranean enpresa lanera sartu nahi duten eskirolak, ertzainak kargatzen du eserialdi hori bukatzeko, pasilloa egiten da, eta zentzu horretan egoera lasaia zegoen eskirola lanen zeuden, eta gertatu zen gero egoera guzti hori soberan zegoen, porque barrun zeren orduan saiatzen ari dira horri buelta ematen,
Bueno, baina frogak hor daude, ezta? Gure froga argiena da, bueno, golpea argi eta garbi eraman zuela Jabik aurpegian, sudurra apurtu ziotela, eta gero ikusiko dugu Montairik edo beraien aldetik dagoen, saiatzeko horri buelta ematen, ezta? Baina, bueno. Eta gainera horrekin lotuta ere, ez, ertzaintzaren jarrera horren atzean dagoenaz galdetuta, Jaurlaritzare errudun joda askotan, ez, segurtasun saia beraz, hor zeiritzi duzue? Bai, bueno, kasu honetan, egia da, argi eta garbi ardura daukela Eusko Jaurlaritzak eta segurtasun saiak, ezta? Gehienetan ertzaintzaren jarrera hori interes politiko zehaz batzuei erantzuten die, hortaz ardura zuzena du. Hori argi eta garbi utzi genuen PCB-en asuntoarekin, argi eta garbi utzi dugu hemen metalgintzarekin, eta bar. Egia da, eta kuriosoa da ere, Jabiri sudurra puskatu ziotenean, bai Erkoeta eta bai Urkullu lehendakariak barkamena eskatu zutela publikoki. Eta kuriosoa da, hori gertatu eta gero, eta argi eta garbi, Eusko Jaurlaritzak egoera hori kondenatzen duenetik, gero kuriosoa da nolabait egin zutenak, aurrera eman zutenan akzio hori, horien saiatzea buelta ematen. Argi dago, ardura dutela, argi dago aurrera eman zuten egoera hori aurrera erraitate bihurtu zutenek ere kulpa dutela, errua dutela, eta ikusiko dugu nondik norakoak hemendik aurrera. Izan daiteke langilei barkamena zuzentza faltako litzatekela ere, egin batean? Noski, eske barkamena, hau, Jabiren asuntoa etzan egoera puntual bat izan. Jarrera gehiegikeri horren jarrera ertzaintzaren aldetik normalizatuta dago. Azkenen langileen protestetan eta ertzaintzak aurrera eman duen jarrera guztiz onartezina dela, uste dugu. Orduan, zentzu horretan, argi eta garbi utzi izan diogu askotan segurtasun sailari ardura dutela eta horrekin bukatu egin behar dela. Eta, ITB taldea zaritu gara, oin zein litzateke egoera, ez dakit deklarazio gehiago edo epaitegietan saio gehiago egongo diren, hori badago batetik eta bestetik egongo litzateke enpresa beraren egoera, ez? Gainera lakua ere, sartu zen horreakzio dunen akzion parte bat erosita. Javier Gómezen erasoari dagokionez, atzo epaiketa bukatzean gelditu zen sententziari etxoiten asunto. Biztopa sententzia esaten dana, gazteleraz, eta zentzu horretan ikusiko dugu hemendik aurrera, zer argitzen den hortik, errekurritu egin beharko den edo ez, eta orduan, alde batetik hori. Bestetik, PCB-en, 80 langile baino gehiagoko nolabaiteko mehatxua zegoela kaleratuak izango zirela, onartu, berronartu egin zituzten guztiak, eta gaur gainea esnatu gara albiste oso on batekin, eta 7.500 euro ordaindu beharko dituzte langile bakoitzarekiko, sufritu egin dutenagatik edo ere egoera guzti honetan, berronartuak izan arte. Orduan 7.500 langile bakoitzeko. Hortaz, beste puntua argitzen duela arrazoia geneukala sindikatuak, ezta? Gero horre aipatu dugu, ez? Lakuak, interbentzioare enpresa horretan, ez? Zer suposatzen du ITB bezalako talde batek, EAEn, EAE mailan? Argi dago ITB-ko taldea talde indartsua dela, eta beharrezkoa dala, aurrera eramateko, etorkizunerako edo enpresa hau beharrezkoa dala politika argiak eukitzea bereien langileekiko, eta konpromisozko politika horiek ikusi beharko da. Eusko Jaurlaritza hor sartu da,
eta guretzako beharrezkoa da bermatzea politika horiek. Ikusiko dugu aurrerantzean, baina bueno, gu geurera helduta argi eta garbi daukagu, bai borroka, bai negoziazioa eta baita borroka juridikoak ere, bide juridiko horrek ekarri gaituela egoera positibo honetara. Gero, langileen kontrako indarkeria izan dugu izpide, eta hor, ikusitugu ere, beste hainbat sektoretan, beste hainbat protestetan alakoak, eta hor aipatzekoa da ere, Bizkaiko metalgintza sektoreko hitzarmena, lortu duzue akordioa, pozik zaudete? Bai, pozik gaude, bai. Argi eta garbi esan dezakegu pozik gaudela, eta beharrezkoa zen hitzarmena edukiko dutela Bizkaiko metalgintzako langileek. Prozesua luzea izan da ez, negoziaketarena, hainbat greba egun, bilerak ere nahikotxo izan dira, ez nola baloratuko zenuke, negoziaketa prozesua bera? Prozesua luzea izan da, luzeegia, gure ustetan, patronala nolabait saiatu da, askotan prozedura hori blokeatzen, inmobilismoa eta maila eramaten, pixkat enrokamendu, posizionamendu horrekin, eta ez zeuken intentzio handirik gure ustetan patronalak, intentzioa edo gogo handirik nolabait hitzarmen positibo eta duin batera jatzeko. Zentzu horretan, argi eta garbi, 20 hilabete izan dira negoziazioa, 11 egun greba izan dira 20 hilabete horietan. Grebez gain ere borroka egunak ere izan ditugu, mobilizazio egunak izan ditugu grebetaz gain ere. Zentzu horretan ikusten dugu negoziazioa azkenean zabaldu dula nolabait bere bidea, beharrezkoa izan dela mobilizazioa eta grebak negoziazio hori bizirik mantentzeko, eta horrexegatik gero azken lortu dugunaz harro gaudela esan dezan. Beraz izan genezake, detonantea edo patronalaren jarrera aldatzeko mobilizazioa bera izan dela, beraz bada tresna eraginkorra. Noski. Patronala saiatu da behin eta berriro patronal hau eta bestek, esaten greba ez dela beharrezkoa, gaur egun beste eredu modernoak edo eraman behar direla aurrera, grebak ez dara mala inora, baina greba argi eta garbi tresna oso importantea da langileriarentzat, eta kasu honetan ere beharrezkoa izan da mobilizazioa eta greba negoziazioarekin bat, azkenen hitzarmen honetara jatzeko. Gero beste batzutan ez bezala, oraingo negoziazio honetan, elak bere kabuz egin du ibilbidea ez, gainera lorpenak ere kritikatu izan ditu. Arazoa izan da beste posizionamendu hau negoziaketak aurrera ateratzeko, edo nola baloratzen duzu euren jarrera? Euren jarrera azkenen, lehenik eta behin, gure aldetik beraiek galdetu beharko genioke, porque azkenen ela izan zen jaikizena, ez da, batasun sindikal horretatik. Orduan, elak gure aldetik ez du behin ere ateak itxita eduki. Hortaz, ez dakigu ziur, ziurrenik izango zen, elak azkenen bere ikuspuntu politikoa du, bere ikuspuntu sindikala du, baina argi eta garbi dagoena da, azkenean hitzarmen hau guztiz positiboa dela esan dezakegula, eta hori elak badaki. Asuntoa da, elak, azkenen 140 representatzen du, egia da lehenengo sindikatua dela, baina ez da gehiengoa. Komisiones Obreras Lab eta UGT-en artean gehiengoa gara. Orduan, elak nahiago izan du, bere pixkate egiten genituen deialdi guztietan, egia da egun berdinetan egiten zitula grebak, eta, baina gure ustetan perfil bastante basua eraman izan du. Egunero entzun izan dugu greba mugagabea exigitzen, greba mugagabea berrezkoa zela, baina greba mugagabea egiteko, aurrera eramateko, guztiz zilegia da elak dauken representazioa, 140arekin. 140 horrekin elak aurrera eraman zenezaken argi eta garbi greba mugagabe bat, eta ez du nahi izan. Orduan, askotan, gure ustetan da, pixkat, plazaratze modu hori edo, baina, gure aldetik argi eta garbi positiboa eta beharrezkoa
beharrezkotzat ikusten dugu lortutako hitzarmena. Edo nola ere hitzarmena lortu duzue eta langileen bizita lan baldintzetan, ez? Hobekuntzak badatoz, zer azpimarratuko zenuke lortu denaz? Argi eta garbi 115ko igoera eta ez bakarrik hori, baizik eta bigentzia bukaeran KPI-aren bermatze hori, ez da? Hau da, KPI-a urteotan 2025 arte 115ko totala baino gehiago igotzen baldin bada, bermatzen da igoera hori ere bigentzia bukaeran, ez da? Horretaz gain, argi eta garbi subrogazioan ere aurrera pauso argiak eman dira, orain arte mantenimendu subsektoreari zen eraginkorra aurreko hitzarmena, eta kasu hontan ere telekomunikazio, fibra optiko eta barrekoei ere. Hortaz, hemendik aurrera subrogatzean beste kontrata bat, langile horiek argi eta garbi mantendu egin beharko dira enpresa aldatze horretan. Orduan, gure ustetan argi dugu oso albiste ona eta lortutakoa positiboa dela. Gero, baita lanaldiaren jaitsieran, 8 ordu horiek, 8 ordu horietatik 4 ez dira bueltatu behar izango enpresari, hortaz bakoitzak gozatu ahal izango du 4 ordu horietaz urtean, bueltatu behar izan gabe. Hortaz, azkenen badira puntu ezberdinak positiboa direla, eta horregatik hau argi eta garbi utzi nahi dugu, hau ez dela bukaera, hau jarraipen besterik ez dela, egunero jarraituko dugu enpresetan ere egoera hau pizkanaka hobetzen eta hasi gera bai pizkanaka etorkizunera begira pizkat estudiatzen ea ze egoerara iatzen geha 25ean, aurrera pozoak ere eramateko hurrengo hitzarmenari begira. Gero, Nafarroan badu metalak hitzarmena, EAEren mailan Gipuzkoan faltako litzateke, ez? Hor zer espero da, orain esan dezakegu, ez? Orain gutxi hasi dela negoziaketa soziala. Bai, orain dela gutxi hasi da, orain dela aste gutxi lehenik eta behin konstituzio bilera egin zen, hor ateratzien pixka portzentaiak, errepresentazio portzentaiak sindikatu bakoitzenak, eta bestetik lehenengo bilera bat ere egin zen plataformak, sindikatu bakoitzaren plataformak aurkezteko. Zentzu horretan, orain ikusi beharko dugu, 10ean, hilabete honetako 10ean, aste honetan da hurrengo bilera, orduan ikusiko dugu pizkan nondinorako dijotzen hurrengo asteak eta hurrengo bilerak, ezta? Argi dago, Bizkaikoa itxita eta Arabakoa itxita Euskal Autonomia Erkidego mailan, ikusiko dugu patronaren intentzioa zein den, ezta? Azkenen gidoi modura erabili dezake patronalak hori, baina gu ere bai gutxigo ez sinatzeko, ezta? Orduan argi ikusi beharko dugu, nondinorakoak, negoziazioa nondik dijon, eta, mobilizazioa beharrezkero mobilizazioak egingo dirala, argi eta garbi utzi dugu besteetan ere, baina, negoziazioari argi utzi behar diogu atal ireki bat egunez egun, eta zentzu horretan eskatzen duguna ere negoziazio hori flexiblea eta agila izatea, ezta? Azkenean aurreko esan bezala Bizkaiko metalgintzan patronala saiatu da agilitate hori nolabait blokeatzen, enrokamenduari eta immobilismoari eusten, eta ezin deguna onartu da adegi ere bide horretik jutea. Orduan eskatzen deguna da seriotasuna, konpromisoa eta agilitate pixka beharrezkoa da eguneratzea bai Gipuzkoako metalgintzako langileen eskubideak.
Eta zuen sindikatuaren partetik eskari nagusia edo ez, hitzarmena bera egikaritze orduan zein izango litzateke ez dakit, Bizkaiako edo Arabako hitzarmenak oinarritzat hartzen diren edo patronalaren arabera asko aldatzen diren? Ez, oinarritzat ez dira hartzen. Oinarritzat hartzen da batik bat aurretik zegoena sinatuta, ez da Gipuzkoaren kasuan, esate baterako orain. Baina egia da, lehen esan deten bezala, nolabait erakusten dula bide bat, aurreko beste lurraldetako eta beste sektoretako hitzarmena sinatzerakoan, ez da. Gehien bat ere metala izan da. Metala azkenen Bizkaiko metalgintzako hitzarmen potentena da Euskal Autonomia Erkidego mailan, 56.000 langile ematen die protekzioa. Zentzu horretan, Gipuzkoan ere oso importantea da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena motore gisa egiten duelako lan beste sektoreengan. Hortaz, ikuspuntu desberdinak konjugatu egin behar dira nolabait aurrera eramateko pixkat negoziazioa. Egia da, argi eta garbi dugula Komisioen Soberaantza beharrezkoa da KPI hori mantentzea, erosmena ahalmena mantentzea langileentzat, eta hortik bera ezin dela sinatu argi daukagu. KPI-a mantendu egin behar da eta hori guretzat linea gorri bat dela esan dezakegu. Halaxe sinatu dugu Araban, halaxe sinatu dugu Bizkaian ere, eta Gipuzkoan hemendik aurrera ikusiko dugu pixka negoziazioan nondik norakoak nola datozen, eta zentzu horretan egingo dugu aurrera. Gero lan gatazkekin lotuta ez, Petronorren ere badira borrokan ez, zein da orain egoera ez, eta gero bere esan daiteke aurten 2023a hasi berri dela hitzarmen asko negoziatzeke daudela, eta esan daiteke borroka aro berri bat piztu dela? Bai, Petronorren kasuan, oraintxe eraman dituzte aurrera 4 egun, 4 jardunaldi greba, egin dituzte paro batzuk ere aurreko asteetan, eta egia da behar dutela hitzarmen berri bat. Kasu hontan, zuzendaritza, Petronorreko zuzendaritza ez dago prest edo ez dauke intentzio handirik hitzarmen duin bat sinatzeko. Hortaz, 4 egun aurrera eraman dira greba 4 egun, prest daude jarraitzeko borrokan, eta ikusiko dugu hemendik aurrera, aurrengo aurrera pausok eta ematen diren. Espero dugu baietz, baina, ikusi beharko dugu. Bestalde, bestelako sektore negoziazioetan eta abar, egia da, adibidez, Gipuzkoan daukegula zabalik oraintxe bertan elikadura industriaren hitzarmenaren maila. Patronalaren kasuan 11% inguruko igoera bat planteatzen ari da 11,5 hor dabil, baina, argi eta garbi dago guretzat ez dela nahikoa. 2022 eta 2023 artean ja prezioak ikaragarri igo dira eta 11,5 horrekin ez dugu ematen ez da hori tapatzeko, ez da? Jakinda gainea, bigentzia izango litzateke, iraunaldia izango litzatekela beste 2 urte orduan ez. Ezinezkoa da horrelako zehose planteatzea. Hortaz, ikusiko dugu nola dijon aurrera negoziazio hori ere, zentzu horretan esan dezakegu mobilizazio desente egin direla atzera begira ere azkeneko hilabeteetan, eta hurrengo asteetarako ere mobilizazio ezberdina daudela. Kasu honetan, Komisiones Obreras, Lab, ELA eta UGT daude negoziazio mahai honetan, eta batasun sindikal bat dago mobilizazioetan ere. Hortaz ikusiko dugu aurrerantzean ere aurrera pausok egiten diren. Bizkaiko kasuan ere adibidez gasolindegiena orain dela gutxi itxi dugu. Batik bat IPC-aren eta erosmen ahalmenaren eguneratzearena izan da oso iraunaldi txikikoa,
eta baina berriz zabaldu dugu urrengo urteetara begira. Arabako ardoen industria ere itxi berri dugu atzo, eta hitzarmen duin bat ere egongo da langileentzat. Azkenen errepresentazioari dagokionez ez da beste sektore batzutan bezala gertatzen zaigu ez dagoela errepresentazioa handirik, langile gehiegi ez dira, baina oso importantea da, adibidez, ardoen industria Araban jarrita, ez da. Eta zentzu horretan, badauzkago oraindik desente bataia zabalik eta hortan jarraituko dugu. Eta langileen egoera zapur bat aritu gara orain arte ez, industria arlotik, eta beste hainbat arlotatik, ordea datuei begira ez, badirudi industria arloan egoera onean dela, Hego Euskal Herrian ez, hazkundea aipatzen da, apurrat COVID-19 krisi garaio horretatik ez, egoera hobea dela ez, zuek sindikatutik zer balorazio egiten duzue? Balorazio antzekoa egiten dugu, egia da egoera ez dela txarra, egia da benefiziok eta badauzkatela enpresek baina egia da bai modelo aldaketa bat aurrera begira beharrezkoa izango dela, ezta? Zentzu horretan energia berriztagarriei dagokionez eta errealitate berde, industria berde bati dagokionez, ezta? Eta zentzu horretan aldaketa horiek egiteko argi eta garbi esan duguna gauza bat, da beharrezkoak izango direla sindikatuak aldaketa horiek nolabait negoziatzeko. Hortaz, alde batetik, Eusko Jaurlaritzari hori argi eta garbi utzi nahi diegu, eta baita gero estatu mailan, aurrera ematen ari dira industriaren asuntoarekin lortu genitun 50.000 sinadura industriaren paktu baten alde, estatu mailan, eta zentzua azkenean antzekoa da, ezta? Sindikatuen beharra aurrera eramateko aldaketa, modelo ekonomikoen aldaketa horiek, industria berri horren eraketan ere sindikatuen lana beharrezkoa dela, eta hemen Euskal Herri mailan gauza bera, beste modu batera izan ez daiteken bezala, ezta? Zentzu horretan ikusi beharko dugu, zentzu diren aurrera pausoa, baina ezin deguna da ezer egin gabe gelditu. Eta nolabait luzera begiratu behar degula. Berdin da azkenen, ezin daiteke izan legislatura bateko zehoze, porque oain batzu dare gobernatzen, gero beste batzuk egongo dira, konpromisoa izan behar du luzera. Konsensu bat egon behar da alderdien artean, konpromiso eta konsensu bat egon behar da ere sindikatuekiko, eta luzera begiratu beharko dugu aldaketa estrategiko argi bat egiteko. Erakunde politikoei egindako eskaera honekin ere hemen utziko dugu elkarrizketa, aldaketak badatoz, beraz adi egongo gara, eskerrik asko gurera gaur gerturatzearren. Mi esker zuei. Eta laster izango gara bueltan solasaldiari heltzeko. Listo. Haupa, korku taldea geha irundik, bideoklip berria atera deu, 1903, eta ikusgai daukazue bizi musika saian Amaika telebistan. Haupa!
Ordu bata pasata, solasaldiari ekiteko unea iritsia, da horretarako hemen dauzkat, albo banatan, Carmelo Landa eta Maialen Ferreira ondo etorri. Kaixo, eskerrik asko. Gaur lan gatazkei helduta hasiko gara solasean, izan ere Bizkaiko zahar egoitzetako langileak greban daude, ela sindikatuak dituta, baina berba egiten hasi baino lehen gaiaren inguruan, konexioa ingo dugu Ainhoa Tirapu, eskuinaldeko arlo sozialeko sozio-sanitarioko arduraduna dena, kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Tira, asteazkenera arte, otsailaren batetik hasita greban zaudete, zein da egoera? Daramatza hoia da, 21 egun greba pasan urtean egindakoak, azkenean ez genuen lortzen patronala esertzea negoziatzera, eta gainera genekien 255 milioi euro jaso zituztela, eta egoera horretatik hasita berriro langileak deitu genituen kalera, jarraipena handia izan zen, eta ze aurkitu dugu urte hasiera honetan, negoziatzeari eza geneukan, patronalen partez, eta orain ikusi duguna da, gutunak bidali dituztela egoitzetako erabiltzaileei eskatzen diru gehiago, plaza horiengatik. Kuoten igoera egonda, 6,5-tik 10-era doazen igoerak, eta gainera batzutan argudioa izan da negoziazio kolektiboa eta soldaten igoera. Hori ez da errealitate bat, ze patronala ez da esertzen ere gurekin negoziatzera. Kuoten igoera aipatu duzu, zer dago horren atzean, zein interes dute halakoekin aurrera egin eta gainera negoziatzeari uko egiteko? Guretzat zaintzak dira esparru publiko bat izan beharko lirateken zerbitzu batzuk, eta kasu honetan Foru Aldundiak pribatizatzen ditu, horrek suposatzen duena tartekari bat sartzen dela hor, diru bat jasotzen duena zerbitzua eskaintzeko. Honek zer dakar, poltsikoak betetzea eta zerbitzu horren baldintzak gero eta txarragoak izatea. Zentzu horretan, patronalak egiten zuen proposamena, orain dela urtebete uste dut izan zela azkeneko bilera, zan 0 bat, hobekuntzarik ez egitea. Kontutan izan behar dugu, lan baldintza hauek ez hobetzea, suposatzen duela baita ere, zaintzen eredu honetan, kalitatea ez hobetzea. Hau da, asko hitz egiten dugu, gizarte zaharkitu bat garela, gero eta zaintza gehiago beharko ditugula, pertsona horien duintasunaz, eta nola bizi behar dituzten urte horiek, baina Foru Aldunditik egiten duguna da, dirua sartu poltsa batean patronalentzat eta eurek egitea. Eta asko betetzen dugu haua, gauza hauetaz hitz egiten, nola kudeatu behar ditugun gauza hauek, baina gero usten dugu baztertuta alde batean. Kuoten igoera honek ze suposatzen duen, aitzaki asko jarri dituzte, alde batetik KPI-aren igoera eta baina guri mindu egin gaituena izan da negoziazio kolektiboa aitzakitzat hartzea eta gainera soldatan igoera jakinda ez direla ez da eseri negoziatzera. Eta orain horri aurre egiteko greban zaudete, nolako izaten ari da jarraipena? Kasu honetan sektore hauetan, esentzialak dienez, gertatzen zaiguna da, zerbitzu minimo oso altuak ditugula. Orduan, jarraipena ez da izaten hain erreza, dena dela, kalera ateratzen dira beti, zoritzarrez, hainbeste feminizatuta dauden sektoreetan oso ohituta gaude, kalera atera beharraren zentzu horretan, azkenean ez gaituelako inor kasurik egiten hainbeste, eta normalean izaten dugun jarraipena ona izaten da. Kontutan izan behar dugu postu batzuetan eta egoera batzuetan 180ko zerbitzu minimoak ditugula eta horrek asko zailtzen duela jendeak kaleratzeko aukera izatea. Halere, kalean daude, borrokatzen daude euren baldintzengatik eta jarraituko dute behar baldin bada. Jarraituko dute behar baldin bada, esan duzu, beraz, printzipioz bihar asteazkenera arte deitu zenuten greba, hala ere, badirudi patronala ez dela jarriko, negoziaketei ekiten, mobilizazio gehiago egongo dira orduan? Momentuz ez dakigu ezer patronalen partez, beraz jarraitu beharko dugu borrokan, pentsatzen duguna lortzeko, duintasuna behar dute langile hauek, zaintzak kalitatezkoak izan behar dira eta horretarako lan baldintzak onak izan behar dira. Adi jarraituko dugu gatazka Ainhoa, mila esker gurean konexiora batzearren eta hurrengora arte. Mila esker zuei.
Tira, zaintzaren bueltako beste, orain artean jarraikortasuna izan dute honen bueltako gatazkek, arazoek, nola iristen diozue gai honi? Lortu dute zaintzak negozio bat bilakatzea, eta hor patronalak erru asko dauko, eta baita sortu duten sistema publiko-pribatua, hau da, badauko diputazioak eta udalak, eurek subkontrata batzuk kontratatzen dituzte, eta subkontrata horiek diru laguntza jasotzen dituzte, diru laguntza publikoak, baina gero langileak horrela ikusten ditugu, soldata oso gutxi, euren karga laboralak kristonikoak dira, ni askotan bildu naz eurekin erreportaiak idazteko, eta euren gatazka niretako oso garrantzitsua da, nire ama bai halako egoitz batean lan egiten du, hortaz Gipuzkoan, baina halako egoitza, hortaz ondo ezagutzen dut, eta niri amurru asko ematen duzta, Inatirapuk esan dugu moduan, greba hauei edo gatazka honei jendeak edo komunikabideak, politikariek ez diete kasu asko egiten, ikusten dugu metalaren greban zenbat kasu egiten zioten bai komunikabideek, bai Eusko Jaurlaritzak, eta patronalak zenbat aldiz bildu die eurekin eta asko posten naiz, eta lortu izan dutena, baina zergaitik halako gatazkak beste alde batera utzi, zergatik patronalak ez die eurekin elkartu nahi, eta zergatik komunikabide asko kasu egiten diegu, eta zorionak ez egiten duzuten lanearengatik, baina ere asko falta da, bi gatazkak parekatzeko, eta zaintza dago, eta oso garrantzitsua da danontzat. Baina frustrante ere bada hori, erantzun bat jaso nahi izatea eta esentzutarena egitea patronalaren aurretik, aldetik. Nik uste dut halako arloetan eta oro har lehen premia diren hainbat arlotan privatizazio prozesu horiek ematen dira, Maialenek esan duen bezala, baina gero gertatzen da ere instituzioek eta kasu honetan Aldundiak babesa handia ematen dietela patronal pribatu horiei, eta hori da puntu bat benetan kezkagarria, aipatu du Ainhoa Tirapuk, okerrezpanago, iaz 255 milioi jaso zituztelaka, hori dirutza ikaragarria da. Horti zema dira gero gastua, benetako inbertsioa sektorean aztertu beharko genuke, hauek irabazia handiak dituzte, ezta? Eta zergatik, hemen ari da gertatzen nik uste gizarte mailan aldaketa erlatibo eta aztergarri bat zaintza arloan. Izan ere, duela hamarkada batzuk, zaintza etxeetan egiten zen. Norberaren etxeetan zaintzen ziren, pertsona adinekoak eta bakarrik gelditzen zirenak edo alargundu egiten zirenak, eta normalean emakumeak, hau da, etxean lan egiten zuen, amak zaintzen zuen nagusiki amona edo aitona edo zera, ezta. Eta horre zegoen soldatarik, inolako onarpen laboralik. Hori orain neurri batean eginda externalizatu, hau da, etxetik atera, eta familia eredua aldatu eginda edo aldatzen ari da, eta horrek alde bat positiboa dauka, baina ze gertatu da adineko jende horrekin, zaintza publiko eta egoki bat eman ordez, sartzen zaizkia alako zentro pribatutan askotan oso garestia direnak, hipergarestia direnak, eta horrek eramaten ditu hipotekatzera, beste ordura arte propiedaden izan duten etxea, edo danalakoa, da gero zaintza oso defizientea da. Defizientea da bereintzat, eta oso defizientea langileentzat. Emakumea dira, etxetik atera dira, baina lan eremuan sartzen direnean, oso marginalizaturik mantentzen ditu enpresa pribatuak. Emakumea direlako batetik, da arrakala, soldata arrakala, nabaria delako, da bestetik lanbaldintzak ere oso okerra direlako. Ni posten naiz hemen sindikatu oso borrokalariak daudelako, nik uste dut, zaintzan bereziki nik nabarmendu dut azken urteetan, eta igaz oso nabarmena izan da, eta orain berriro ere bada, egundoko ez bakarrik greba egiten dutela, baizik eta mobilizazioak egiten dituzte, eta egundoko borrokarako grina daukate. Ez da, nik uste dut hori oso positiboa dela. Baina biztan da, sektore hori dagoela marginalizatua, feminizatua, hor lotura badago,
baztertua eta oso zaila gertatzen zaiela, baldintza duin batzuk lortzea gainera, atomizaturik ere agertzen direlako, ez da, hainbat enpresatan eta baldintza desberdinetan. Beraz, problematika berezia dauka, da eskerrak, esan bezala, oso borrokalari eta sindikatuak ere, sindikatu batzuk bederen, oso prestu agertzen direlako borrokarako eta baldintza duina lortzeko, ez da. Ez gainera ala ere, naiz eta borrokan egon, eta une honetan ez, protestak egiten ari diren, eta, bueno, ez, baituzte zenbait aldarri ez direnak edo nolakoak, esan du Ainoak ere ez, enpresek zar etxetako kotak igotzeko eskatu dutela ere, ez hori nola, eta aldi beran karo erantzunik ez? Bai, hori da, ez, eta, bueno, Ainoak esan dago moduan ere, pertsona bat horre egoteko kuota igotzen ari da, ez? Eta hala ere, bueno, familiak badirudi ezin dutela olako gastu bat asumitu, ez? Eta oso zaila da, diru laguntzari jasotzen ez badute, zenbat ordaindu behar izan, euren aitona mona edo ama egoteko, ez? Eta aldiz, euren soldatak ez di igotzen, ez? Eta Carmelok esan dagoen moduan, gero bebai zelan zaintzen dute pertsona horiei, askok bakardadea sentitzen dute, ez dauki denporaik, pertsona horiek dutxatu behar dituzte gozaria eman, gero lokela garbitu, normala da ez izatea esan 10 minutu eurekin hitz egiteko. Eurak emakume horiek robot batzuk bezala tratatzen dituztelako, ez? Dauki 10 minutu hau egiteko. Baina, eta zer da hori, zer da zaintza? Zaintza da, eurekin egon, galdetu zer moduz dauden, pixka bat hitz egin, zaintza normala, ez? Pertsona moduan tratatu. Eta ezin da pertsona moduan tratatu alako prekaritate lanetan egoten badia. Bai ez, baina, arlo sozialetik ere, baina beste mugimendu feministatik ez zaintza hartzen ari da ez, erdigunean jartzeko gai bezala, baina badirudi badela hau erakunde politikoen arazo nagusi moduko bat ez, bakoitza eskari bat dago kaleetan, baina kontrakoa ematen ari da. Noski, hemen politika publikoak orain indarrean dauden erakundeetan, oso berezia dira benetan, sektorea da publikoa, baina privatizatu egiten da, eta gero, esate dute, lagundu egiten ditugu, diruak ez dituzte, dirurik ez dutenei laguntzak emate zaizkie, eta nik egia da, ezagutu ditut, kasu konkretu batzuk lagunak izan ditut, halako zentro pribatuetan hilarte egon direnak, eta beraik esaten ziaten, batzuk esaten ziaten, diputazioan niri egundoko laguntza ematen dit, hori egia da, eta eskerrak horri bestela ezingo nuke, baina laguntza hori zer da, diru publikoa da. Orduan, azkenean, behartzen gaituzte gu, zergak ordaintzen ditugun guztiok, sektore pribatua aberastera, da negozio egitera, ez dut zuzena ikusten, esan nahi dut. Nik uste dut zentroa berak izan behar duela publikoa. Eta zentro publikoaren administrazio egoki bat egin, iragazi asmorik gabeko kudeak eta eginda. Bestela, gu ari gara aberatzen dirua ipintzen gehiago aberastu daitezen. Eta beraiek ez dute zerbitzu egokirik ematen. Ez dute egoki ikusten, nik uste dut hor trampa handi bada, hola ez da. Momenturen batean baina paretaren batekin ere jo beharko direla uste duzu? Espero dut, eta niri gustatuko zitzaidan jakitea zein ari dan orain aberasten, ez? Zein dago aberasten diru publikoaz eta familien diruaz. Ez dakit, igual patronala horiek ezagutu beharko genituzke eta zenolako politikak erabiltzen dituzten jakin, ez? Baina badakitzu zer gertatzen da, ni askotan saiatu naz investigatzen eta horren atzetik aria jarraitzen eta oso saia da, informazio oso gutxi ematen dute eta hori zergatik da badakigu, ez? Ez dakigu zelako kontratazio motak egiten dituzten, zelan dazen euren langileak eta itxaropena ez da galtzen, ez? Behar bada zezer lotuko dute eta euren baldintzako betuko dituzte egoitzetako langileak, baina saia da, ze kristoneko sistema baten kontra ari dielako eta sistema hori bakarrik aberastu nahi du, eta hori oso saia da.
Eta sistema horren kontra egiteaz beste gai bati helduko diogu orain, ez? Izan ere, beste ben inoiz aipatu dugu, gaur ere greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantzian, ez? Oraindik ere, erretreten edo pentsioen erreforma horri aurka egin eta, bestelako aldarri sozial batzuei iristeko eta gaiari heltzeko badugu Argitxu Dufau, Lab Sindikatuko Ipar Euskal Herriko bozera mailea, pantaiaren beste aldean, kaixo Argitxu. Bai, kaixo, atxaldeon. Tira, gaian sakontzen hasi baino lehen, nola iragan dira gaurko protestak? Zer balorazio egiten duzue? Oraintxe atera naiz Baionako manifestalditik eta xifre edo kopururik ez dugu, oraintxe bertan bukatu delako, baina momentukotz noski balorazio oso positiboa egiten dugu, oso diendetsua zen Baionako karrikak eta beraz ikusten da ez, determinazioa beti hor dela. Aurretiaz ere manifestazio eta protestaldi asko ikusitu, jendetsuak guztiak, gainera oraindik ere deialdi gehiago eginak dituzu ez da? Bai noski, bihar berriz mobilizatuak izanen gira, Hendaian eta Irunen, eta ere urrengo hor helduden larun batean, eta suposatzen da ere beste mobilizazioak izanen direla ondoko asteetan, gaia pilpilean delako, parlamentuan sartu delako, eta ez dugulako amor emanen. Parlamentuan esan duzu ez, nola ari diren dagoeneko Asamblea Nazional horretan, gaia zitza egiten, 20.000 kontra edo, proposamen ere jaso dira, ez? Berririk dugu, eztabaida horietaz? Atzo edo asteuntan hasi dira eztabaidatzen eta badakigu ejan duzun bezala, zuzenketak edo osaketa hainitz pausatuak izan direla. Hori ere da aukera bat azkenean denbora emaiteko, hori gure borroka segitzeko, zeren badakigu Macron eta Borden asmoa zein den da indarrean eta albezain fite pasatzea erreforma hori, eta hori hor ari dira eta badakigu ondoko asteetan eta segitu behar garela mobilizatzen, zeren asambladan ere hori eztabaida bideratu behar dugu eta gu, langileok, protagonismo oso hartu behar dugulako. Bai ez, badirudi hor ministroak berak ez, aldaketa txikiren bat proposatu gura izan duela, apur bat kaleko borroka horrek apaldu asmotan, zer deritzozu horri? Guretzat ez dela bat ere aski dena den ejan duena, hor, ari da, erantzun bat ematekotan edo prest dela negoziatzeko zerbait edo hori pixkat erakutsi nahi du, baina ez da batek kasua, badakigu, Macronen gobernuarekin ez da sorpresa handirik egoten, guk ez dugu onartuko gehiago lan egitearena, eta ez da soilik bi urteko kontua, zeren paraleloan ere sartu behar da 23 urteko kotizazio hori jarri nahi dutela martxan oso fitez, hori aurrekusia izan da, baina hori aintzinatu nahi dute agenda hori, eta horrekin gu ez gira ados, eta erreforma proiektu hori kendu arte, mobilizazioak izanen mobilizatuak egonen gira. Bai ez, eta aipatu duzun gehiago lan egite horren afera bada ez, potolonetariko bat hori atzera botatzea lortuko da? Lortuko noski eta hortarako mobilizatuak gira astero, egunero enpresetan, asambladetan eta hori kendu arte mobilizatuak egonen gira. Zergaitik ze azkenean da ere ze gizartea dugun, ze mundua dugun, bada erretretaren kontua noski, baina horren ustez dira ere bi munduen talka bat azkenean. Batek gaiten duena gehiago egin behar dugula, dividendo gehiago banatu behar direla akziona dunei, eta gu azkenean behartzen gaitu ez duinki bizitzea. Eta gu, horren aurka gira, horren aintzinean gira, antolatuak errateko mundu hori ez dugula nahi. Guk nahi duguna da elkartasuna, nahi dugu duinki bizi, bai lan denboran, eta ere noski erretreta denboran. Bai ez, behintzat hor alderdi askok bat egin duzue aipatu dituzun aldarriekin, ez sindikatuak bakarrik, baizik eta hainbat eragile sozialek eta abarrek bat egiten dute duzu ez, erretreta erreforma honen aurka horrek behintzat ez, indarra bai ematen du.
Bai, noski, errandudan bezala, gu sindikatuak, langileok mobilizatuak gira, eta azkenean gu gira klabea borroka hontan ez, gu gira lanean enpresetan, kolektibitateetan egunero eta egunero. Egia da, alderdi batzuk ere, ezkertiarrak hartu dutela aldarrikapen batzu ere haien eskutan, eramaiteko nundiren, eta hori abiatzen da erriko etxetatik, eta beste instituzioetan, eta beraz nola ez, erranduzun bezala, Frantses Estatuko Asamblada Nazionalean. Beraz, bai, frente hori, ezkertiar frente hori pres da, eta ari da mobilizatzen, eta badakigu, segur gira, ez dugu amor emanen, zeren azkenean, errandudan bezala, bai, erretreta kontu bada, baina ez bakarrik dena defendatu nahi dugu justizia soziala eta bizi duina denentzat. Bada informazio honekin, determinazio horri eutxi eta eskerrik asko gurean gaurkoan parte hartzearen adi jarraituko ditu mobilizazio eta gaiaren bueltako berriak. Ongi da, mil esker denai. Hurrengora arte. Tira, bi munduren arteko talkast aritu da Argitxu Dufau, LAB sindikatuko Ipar Euskal Herriko bozera mailea, hala dela uste duzue? Bai, hala da, gero eta nabarmenagoa gainera, kapitalismo global honetan, gobernuek eta instituzioek nagusiki goi mailako enpresarien alde egiten dute, jokatzen dute, eta hori nabarmena da Frantziar gobernuan une honetan Emmanuel Macron eta Elisabeth Borne ministroak ze jokabide daukaten, gainera oso itxia, esan ez dutela zer egingo, mantendu egingo dutela aldaketa erasokor hori. Eta ni postu nau, bai, lehengo gaian, zaintzaren gaian, eta orain pentsioen edo erretreten gaiarekin, hegoaldean da iparraldean, bi emakume ikusten ditu dalako, ez da, Ainhoa Tirapuelaren ordezkaria, eta orain Argitxu Dufau, labeko ordezkaria, eta gehituko nuke gero ELB, laborarien sindikatu ere, hau da, Euskal Herri mailako sindikatuak ari direla lehen hilaran, hau da, Frantzia aipatzen da, Frantzia mailan gertatzen ari den mobilizazioa eta grebak eta baina nik Euskal Herria ikusten dut eta Euskal erakundeak eta hori oso posgarria da zergatik. Begira, labek biharko, adibidez, nik goraipatu nahi dut, azpimarratu, biharko beste mobilizazio bat antolatu dut, eta gainera lotu nahi ditu Irun eta Hendaia, hau da, hegoalde eta iparralde zergatik. Pentsioen gaia alde bietan, Euskal Herriko alde bietan, arazo handi badalako eta gainera hartu duten lema hemen lan egin, hemen, hau da Euskal Herrian lan egin, hemen kotizatu, hemen erabaki oso apraposa iruditzen zait, hori batetik. Eta bestetik ikusi dut ELBek lortu duela gai hau normalean Lapurdin, Baionan, zentratzen dira mobilizazioak, ez da, Hendaian ikusten dugunez, baina orain Maulen eta Garazin ere izango dira mobilizazioak asteburuan. Nik uste aurrea pausu nabarmenak ematen ari direla Euskal Herrian. Borroka mobilizazioan da kontzientzia hartzean ere bai. Da niretzat oso posgarria da, ze aurreapenek ikusten dira baita ere emakumeen errepresentazioan, ez da, halako borrokaren buruzagitzan, da nik uste elementu horiek nabarmendu behar ditugu. Giroa pilpilean dago, egia da, Euskal Herrian bereziki pilpilean dago, gaur esan diatenez 12.000 manifestari egon dira Baionako manifestazioan, aurrekoan baino gehiago beraz, eta gainera hor ez da amaitzen, hau da, bihar dago, asteburuan berriro mobilizazioa daude, da orientazioa oso egokia iruditzen zait. Bai, ez duna, aipatu duzu nola labek biharko egunan okerrezpan abil hegoaldeko eta iparraldeko, biak lotuko dituela, bietan baldin dagoelako erreforma martxan, pentsioen bueltan, eta badirudi bi kasuetan ere ez, erakunde politikoek interesak ez, arlo berdinetik edo doazela. Bai, Argitxuk esan dago moduan, niretzako oso garrantzitsua izan dagoen mezua, ero eramaten ari dien mezua, ez da bakarrik pentsioak, baizik eta mundu hori ez dutela nahi. Eta hori niretzako oso zuena da, eta pentsioetan pentsatzen ez ari garen ontzat, ere oso erakargarria da, ez, borroka hortan egoteko. Frantzia eta iparraldearen kasuan, jubilazioa 62 urtetik 64 urtetara jarri nahi dute, sindikatuek hori marra gorritzat hartu dute, baina
Carmelok esan dago moduan, Macronek ez dago atzera botako, bai aldaketa batzuk egiteko prest dago, testua hori pixka bat aldatzeko eta hori atzo esan zuten Asamblea Nazionalean. Eta aldaketa horiek izan daitezke ez, 53 urte pertsona bat lan egin badau, 63 urtekin jubilatu daiteke. Hau da, 20 urtetan hasi bazan lan egiten, 63 urtera jubilatu daiteke, nietako hori oso gutxi da. Baina, sindikatuak ere beste proposamen bat aipatu dute, eta da, nagusientzako lanak era voluntario gisa ematea, lan batzuk, eta euren lana luzatu nahi badute, hori egiteko aukera izatea. Niretzat ere hori ez dakit ondo dagoen ala ez. Ni adibidez, Mexikon izan nintzenean, Mexikon ez di existitzen pentsio publikoak, ez? Eta badaz lan batzuk, non pertsonak izaten dute lan egin, hil arte. Eta horiek dira supermerkatuak edo garbiketa lanak, eta nietako oso okerra da, ez? Zeni supermerkatura faten nintzenean, ikusten hauen, igual 86 urteko emakume edo gizon bat, poltsak eramaten, ez? Eta oso gutxi kobratzen horregatik. Eta nietako horrek ere, badaz lan batzuk ezin diela egin 60 urte baino gehiagotan, duintasunak entzen dutelako, ez? Eta pertsona horiek asko, lan asko egin izan dute euren bizitza guztian, eta ontsa deskantsua ez bakarrik merezi, baizik eta euren eskubidea da, ez? Eta hori, antza denez, hasten ari gara. Gainera horren aurrean, Argitxuk esan du ez, jendarte justuago bat aldarrikatu nahi dutela. Bai, Garbiñe Aranburuk, hau da, LAB sindikatuko koordinatzaile bietako batek, koordinatzaile bi dituzta, eta Garbiñe Aranburu da bat, astelenean hain justu balorazio luze bat egin zuen, atzo, eta berak esaten zuen, hemen ez da utzean pensioen kontua, ondo esan duzu bezala, hemen sistema publikoa erabat desmantelatu nahi dute, eta hor arlo importantenak, gizabanakoen bizitzan importantena diren arloa doaz, ez da, osasuna doa, eta etxe bizitza doa, eta zaintza doa, eta pensioa doaz, da esan nahi dut, eraso global eta zabal bat dago, eta gainera goi mailako enpresek eragiten dute zuzenean gobernutan, da hauek alako planak egiten dituzte. Orain ari gara Frantziaz eta Iparraldeaz hitz egiten, laster hitz egingo du konkretuan, Espainiar Estatuak egiten duen pensio sistema berrituaz, da ikusiko dugu, ez da, nolako aldaketak egingo dire, beti okerrera, ez da. Hor arazo, fondoko arazoa dago, nik uste dut, egonez begiratzen atzo, Asamblea Nazionalean Parisen egon zen debatea, ez da, NUPES izeneko eskerreko aliantzak presentatu ditu 16.000 emendakin. Da lehenago osotasuneko emendakin bat presentatu zen, klaro, bota egin zioten, ez da, bota egin zioten. Eta 16.000 emendakin. Dinamika horretan zar zaitezke, baina ezer gutxi lortuko duzu, hor goi-mailako enpresario boteretsuak eta gobernua bat eginda badaude, hori da, arazoa. Orduan, nik uste dut eskerrak oroar Europan, da gure artean, noski, baldatu behar ditu la perspektiba. Hemen borroka sindikala badago, baina borroka politiko globala non dago. Hau da, lehengunean gogoratzen ez, hemen bertan programa batean planteamentu batzuk egiten genitun, da ekonomia ditu batek esaten zigun, bai, proposamen horiek ondo daude, baina inok ez dago talde politikorik hori planteatzen duenik. Hortan, ze gertatzen ari da. Reivindikazio konkretuak egin ditzakegu, baina ez gara gauza eskerretik planteamentu global alternatiboak egiteko, nik uste hor problema handi bat dagoela. Ezin gara murriztu emendakinak egitera, emendakin partzialak egitera. Nik uste kuestionamendu eta alternatiba global bat ezinbestekoa dela Europako herrialdeetan eskerraren aldetik, eta ez du lortzen. Bai, da, ez nik 20.000 emendakin irakurri dituenen pentsatzen nuen agian akats bat ere bazegoela hor, baina horrela da gainera alderdi honek ere eskatu zuen, edo proposatzen zuen erreferendumera eramatea erretreten erreforma bera, ez? Hori balizko litzateke? Ez dakit. Carmelok esan dago moduan, ez badago alternatiba ekonomiko zehatz eta zuzen bat oso zaila da politika egitea, ez?
jarri daitezke alako zelan izaten da, zelan die? Emendakinak. Emendakinak. Jarri daitezke emendakinak, baina noski, ez bada zerbait proposamen zuzen bate sartzen mai gainean, ezin da zebez egin, ez? Eta nietako pentsiodunen politikak oso latzak izaten da, geroz eta gehiago kentzen ari digute gure eskumina edo gure eskubidea, eta inork ez dago zebez egiten, ez? Eta ezin badau zerbait zehatza edo beste erabateko pentsioak lortu, ezin dugu zebezin. Claro, pentsa, ari horretatik tiraka, ez da, eta apur bat ondorio batzuk atarata. Orain ari gara pentsio buruz hitz egiten, baina egunotan, da pasaban asteetan, egundoko debateak egon dira, bankuen irabaziak, eskandaluzkoa dira. Interesta zeigotzen da, eta bankue, benga, gero eta gehiago irabazten dute, ez da? Eta guk ordaindu, noski. Ordan, egundoko irabaziak, da planteatzen den gehiena, erradikalena da, beraiei eskatzea, mesedez, kontuan hartzea, jentearen egoera, eta mesedez, arintzea, jentearekin dauzkaten hipotekak eta mesedez, aizu, nola mesedez? Guk zema milioi eta milioi eman genizkien 2008an bankuei, krisi hartatik irteteko, da ez digute zer itzuli. Osea, ze jarrera da eskerra daukana bankuekin. Ezin da planteatu bankuen nazionalizazioa direktamente. Ezin da, zergatik ezin da planteatu. Edo, banku publikoa direnak, Espainiako bankua esaten da, zuzenean arlo horretan sartu eta pribatuei margenak kentzea. Hori egunotan planteatu da eta atzeraka ari dira egiten. Ordan, ze planteamentu dago? Ez dago eskerreko planteamenturik hemen, ez dago aberaz lotzagabe horiek geldiarazteko inolako neurririk, eta hori gertatzen da etxe bizitzan, pentsa, fondo putreak, kontroli gabe ari dira Bilbon bertan, akumulatzen da pilatzen, pisuak eta jentea botatzen, bere etxetatik, eta eskerrak ez dauka planteamentu ausartagorik aberatzei mesedez eskatzea baino, planteatzen dute nolabait sugeritu, zergak aldatzea eta berehala hasten dira patronoak eta esate, hori egiten bada eurek alde ingo dutela eta atzera egiten da. Ez dago hemen eskerrik, nik uste dut hori dela larria. Ez dago eskerri planteamentu alternatiboak egiteko. Sindikatoa daude, hori borroka partzialak egiteko, emendakin partzialak egiten dira gero, askotan atzera egiteko gero, baina hemen ez dago alternatibarik, eta nik uste hori tristea dela. Badakitzu, gauza bat, justo asteburu honetan, egonarien, ikusten zenolako soldatak dituzten Euskal Herriko agintariek, ez? Eta arazoa da, herri xumetik oso urrunda zela, danak. Osea, danak. Hortaz, hor dago arazoa, ez? Zelan agindu behar duko dute, edo zelan proposamenak edo neurriak sartu mai gainean, euren bizitza bestuta badauki, ez? 4.000, 5.000ko soldatak eukitzen badituzte. Hortaz, ezkerra, igual herritik ja aldetzen ari da, ez? Ez dakit, ez dut esaten gutxiago kobratzeko, ez? Baizik eta kontuan hartu, zenolako bizitza daukogun besteok eta zenolako bizitza daukien eurek. Eta erabaki politiko ez, gaizlatuko du orain, izan ere, aurreko astean esango nuke izan zela ez, nola Maineru, Nafarroako Maineru, eremu mistoan sartzeko, ezezkoa eman zioten, PSNek eta Navarra Sumak gaur agurne gau bekari galdetu diogu gaiaz, ez, Euskararen erakunde behatokikoa, ez? Bideo bat badaukagu, kortea badaukagu agurnena, ala ere aurretik ez nola jaso zenuten zuek balbistea bera, ez? PSNetik esaten zen, oraindik ez dela unea, Maineru eremu mistoan sartzeko. Ni PSren jarrera ezaguna daukot, eta ez nago batez harritzen, ez? PSN oso aldeen duta dago, ez bakarrik Euskal Herritik, baizik eta Nafarroatik. Eta badaz gauza batzuk ez dauena ulertzen eta ez dauena nahi ulertu. Eta
horrelako jarrerak ez nau batez ere harritzen, ez? Dirudi PSN askotan Espainia mailara ikusten ari dela eta Euskal Herritik eta Nafarroatik oso aldenduta agintzen dago, ez? Eta hori niretako akats larria da, oso larria da, ez? Eta, eurek agintzen dute, esaten, eurek diela Nafarroko alternatiba bakarra, ez? Baina konturatuko die, lako gauzak oso arriskutsuak diela eta hauteskunde garaian gehiago, ez? Alako, autoritatea edo alako politikak sartzea, bakarrik euren eskusa baldin bada alternatiba bakarra diela, hori arazoa da, ez? Eta ni ustez Nafarroko jendia ez da inozoa eta jakingo dabe zeintzuk dien eta zein dago PSN atzian. Gainera ez askotan ematen du agian Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa biratuta ez talakoetan sentsibilizazioa ere asko kostatzen zaigu, pentsatzen dugu euskara erdi normalizatuta dagoela hein txiki batean ez talako, eskoletan hemen umeek ikasi ezakete eta bar, baina karo, hemen arazo potolo bat badago beste lurralde batzutan ez, aurreko astean uste dute Ipar Euskal Herria zaritu ginela eta kasuetan Nafarroan ere. Noski, hemen agertzen da estatuaren fondoa zein den, eta estatuaren fondoa edo erregimena deitzen den, 78ko erregimena deitu den transizioaren estatu horren fondoa batetik, eta estatu frantziarraren fondoa oso argia da. Halakoetan nabarmendu egiten da. Beraiek ez dute inoiz onartzen hizkuntza propio bat, euskara kasu honetan garatzea, bere osotasunean ez dute onartzen. Eta hor muga gorri bat, marra gorri bat ipini dute, eta ez dira marra horretatik mugituko, ezta? Eta, klar, hemen eginda fikzio bat, nik uste dut, eta fikzioa da, PSN edo PSOE, eskerreko indar badala, eta aliatu bat dela, eta baina, klaro, aliantza horiek oso mugatua dira, oso mugatuak. Hau da, zuk egidazu ni, PSN-ekoa, lehendakari, eta ederto. Baina, planteatzen duzunean, fondoko errebindikazio garrantzitsu bat, adibidez euskararena, ni itzultzen naiz, eskuin muturrarekin, ezta? Navarra sumarekin. Eta hartzen du jarrera berbera. Hau da, euskara geldiarazteko eta euskararen kontrakoa. Hori errealitate bada. Eta errealitate hori kontutan hartu behar da. Hori gertatu da Nafarroan orain, eta lehenago gertatu zen Madrilen zergatik. PP-rekin bat egin da, 155. artikuluaren aplikazioan PSOEk ez zuen bat ere zalantzarik izan. Ordan, hori gertatzen da. Estatuaren mugak, transizioaren estatu edo regimen horren mugak, hor daude ondo marraztuta. Eta muga bat da euskara. Euskara ez dute onartzen, edatzea modu demokratiko, zabal eta naturalean. Mainerun, logikoena zen, aldaketa egitea gutxienez eskualde mistore. Eskualden kontua edo zonalden kontua aldatu beharko litzake eta Nafarroa osoan euskara ofiziala izan. Hori hasteko, baina gutxienez, baldintza hori zegoen inguruko herrietan da hori gertatu delako eta gertatzen ari delako, Garezen bertan da ezta. Orduan, baina ez dute nahi. Zergatik ez dute nahi? Ez dute nahi, ez dutelako ikusi nahi euskara edatzen eta erregimeneko indarra dira. Eta ilusioak sortzea horren inguruan, alperrikakoa da. Nik uste dut, diferentzia egongo da noski gai batzutan, PSN egon agintean edo Navarra Suma egon agintean, edo PP egon diferentzia batzuk egongo dira, baina sakoneko gai hauetan bat egiten dute euskararen kontra eta estatu erregimen hori mantentzearen alde. Da hori errealitate bada. Zer egin? Begira, hor kuriosoa da, kasu honetan, geroa bai, Euskal Herria Bildu, Podemos eta Izquierda Esquerra ere batu ziren, danak, eta lagundu nahi zuten, maineru, euskaran salto bat ematen, baina alperrik izan da. Orduan, hori kontuan hartu behar dugu, gerora begira, hor dagoen errealitate hori, da jartzen duten muga eta marra gorri hori, ea nola gainditu behar dugun, baina ezin gara ekibokatu, ezin dugu pentsatu aliatu direnak, en fin, haue direla, nik uste dut, nik ez dut inoiz, ez PSN, ez PSOE, ez PSE ez ditut aliatu bezala ikusten.
gaizakonetan beti kontrara egiten dutelako. Baina mainero ez da halako prozesu baten murgilduta den herri bakarra ez, ematen duena da, guztiekin dutela topo, aurmada berdinarekin, ez da? Bai, eta zuk esan duzu moduan, ez? Antza denez, hemen Bizkaian, Araban, Gipuzkoan, euskara oso normalizatua dugula ematen dago, baina keba, ez, euskarafobia oso handia da, ez? Ez dakit irakurri dezuten azken handi honetan artikulu bat kakatu, ez dakit, bueno, badakizute, zein dan, eta ez dondai publizitaterik emon ez pertsona horri, ez komunikabide horri, ez? Baina badago euskarafobia oso handia eta asko igertzen da, eta egunerokoan asko igertzen da, ez? Ni beti esaten dut, nik uste dut euskarafobia hori dator ezjakintasunetik, ez? Eta ezjakintasun horri beldurra ematen da, ez? Ez jakitea hizkuntz bat, edo kanpoko zeo zer somatzia, ez? Baina eske amengua da. Eta gu gare hemen gazenok, eta euskara gure hizkuntza da, ez? Hortaz, nire ustez, beldur hori kendu beharko lukete eta zeo zer murgildu eta saiatu ikasten edo behintzat errespetatzen, ez? Eta errespetuz jokatzen, bai Nafarroan, baina bai, Araban, Gipuzkoan, Bizkaian eta Frantzian ere, osea, ez da... Beste hizkuntza bat izango balitz, adibidez ingelesa, ez zan halako fobiarik eukiko, ez? Errespetuz jokatuko lukete eta ikasten saiatuko zian. Baina, euskara dena ez, hori euskara fobia da. Nik ez dakit, esan duzu ez jakintasuna dela, ez da? Ez dakit, baliteke hola izatea, baina begira, ikusi detaile bat, ez da? Nik uste eskizofrenia bat badutela, alderdi Espainiar eta nazionalista Espainiarra dira, PSOE edo PSN eta PP, alderdi nazionalista eta Nafarroa suman, noski, dira nazionalismo Espainiar ilun bateko partaidea dira, eta hor eskizofrenia nabarmen bat agertzen da. Franco berak ere agertzen zuena, ze batetik esaten zuen, el vascuence es un idioma extraordinario, antiquísimo, bellísimo, baina gero, debekatu eta alaba zuen moztu egiten zuen toki guztietan, ez da? Bueno, hau eredatu egin du nazionalismo espainiarra bere osotasunean da, PSOE eta hauek ere kutsatuta daude, ez da? Zue gogoratuko duzu, orain gutxi txibite bera agertu zen, Irulegiko esku famatua presentatzen, eta zelako marabilak esan zituen, gazteleraz, noski, euskararik ez daki, baina gazteleraz euskarari buruz. Bueno, eta ematen zuen, berak aurkitu zuela eskua, eta bere gauza, en fin, da orain dator hau, eta esatute, euskararik ez hemen, eta klau, ez du berak esaten, ateratzen du bere ordezkari bat, ez da, Inmaculada Jurio. Eta nik entzun nion telebistan, entzun behar zen, Andra horrek esaten zuen euskararen kontra, ikaragarria zen. Hor dago eskizofrenia bat. Bai, euskara ederra da, antikísima lengua, bernakula, talako tonteriak esate dituzte, baina gero euskara edatzen hasten denean, aizkora ateratzen dute eta kolpatu, ez da? Bueno, hori eskizofrenia oso paranoikoa, da oso esango nuke filofascista da. Da orduan, nazionalismo espainiarra beti izan da horretan filofascista, hau da, fascismarekin bat egiten du, alakoetan, eta hori esan behar da, eta salatu behar da. Hori hola da. Egia da, agian, ez, esparrunetan lehen itzein dugun aritik, mobilizazio gutxi izaten dela alakoen aurrean, eta, PSE, PSOE, PSN aipatu dituzuela, azken asteetan, bai izan dute PSEek bereziki, PNV-rekin liskarra, Gasteizko Arana zentroan zer egin, eta zer ez atzo bertan, Denis Itxaso bertan zela ez, saio bat egin zuten zentro barruan bertan, bazalpenak emateko ez, errefuxiatuen zentroa irekin nahi dute, eta hortaz aritzeko, baina bada jendea ez, baituela beste proposamen batzuk, bertan aurrera ateratzeko, ez, badira elkarte batzuk Alzheimerra duten pertsonentzako zentroa irekitzeko, eta barrak badukagu pieza bat, bideo bat, zentroaren inguruko azken berriekin, eta helduko diogu gaiari. Hainbat bizilagun hurbildu ziren astelen honetan Aranako gizarte etxera antolatu zen bilerara.
Bertan izan ziren Denis Itxaso eta udaletxeko ordezkariak. Espainiako gobernuaren ordezkariak EAEn proiektuaren zehetasunak azaldu zituen eta auzoko eta Gasteizko auzokideen galderak erantzun zituen. Herritarrek adierazi zutenez beste proiektu bat eraikitzea nahiko lukete, hau da, zahar egoitza edo eguneko egoitza besteak beste. Hala ere, Itxasok azpimarratu zuen normala zela proiektuak sortu duen mesfidantza eta horregatik ezinbestekoa zen bilera antolatzea. Kenbola dauntan entzun ditugun hainbat mezu, bakian baliteke mesfidantza hori eragin izana. Bai bizilagunek eta bai hiriak berak eta bai udalak berak parte hartu ahal izango dute bere prestakuntzan eta etorkizunean eskainiko dituen zerbitzuetan. Otsailaren 2an Espainiako gobernuak lehiaketa publikora atera zuen Gasteizko Arana egoitza zaharrean errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko obra. Horrek berriz ere polemika sortu du PSE eta EAJ alderdien artean. Jeltzaleek ez dute begi onez ikusten Madrilgo gobernuak hartu duen azken erabakia. Izan ere elkarrizketa eta lantaldea osatzea eskatu zioten eta ez dute erantzunik jaso. Bestalde, astelehen honetan ere babestu eta 7. alaba elkarteak bildu dira gobernuak Gasteizen duen ordezkaritzan. Arana klinikan Alzheimerra duten 50 pertsonentzako eguneko zentroa irekitzea eskatzeko. Eskaera gutun baten bidez egin dute ordezkaritzan eta ondoren bildu dira duela 2 astea klinikaren aurrean egin zuten bezala. Bueno, badirudi kasu honetan eztabaida luzerako datorrela oraindik. Bai, ni atzo, jarraitu nun bilera, eta asko larritu nagoen ninduen, xenofobiako hainbat deklarazio entzutia, bai, Denis Itxasorentik eta baita ere bizilagun batzutek, Denis Itxaso esan zauen, jendia lasaitzeko, ez ziela izango, migrante afrikanak, ez ziela izango menak, baizik eta Ukrainiako familiak, eta hori jendia lasaitzeko, eta hori oso rasista da, migratzaileak bisatik tamanatzen dituztelako, eta hainbat pertsonek izaten zuten, niri etzaita sola ona etortzea, baina segatxik justo nire etxe parian, eta alako pertsonak ulan tratatzea oso arazo oso larria da, nik uste dut, makrozentro bat irekitzea, makro hitzaia alako zaintza edo alako sistemakoan ez da egokia, baizik eta etortzen badia tratamendu individuala bat eukitzea merezi dutelako, baina proiektua atara baldin bada eta erabakia hartuta baldin badau, beste erabatean kontau beharko genieke bizilagunei, eta ez gauza txar bat baliz bezala, eske gero egongo dira arazoak eta gero ikusiko dabe, ez Denis Itxaso zuen, ez kristoneko segurtasuna jarriko dugu, ematen, alako pertsonak delinkuenteak diela, pertsonak die eta euren beste oportunitate bat merezi dute, eta hori bizilagunak bebai, ulertu behar dezakete, ni ulertu duen dut, Alzheimerreko zentro bat ireki nahia, eta segurazki beharko genuela, pertsona horietako, zentro espezializatu bat, baina ez dakit, alako mesfidantza ikustea herri baten edo bizilagunen artean, min apur batekin jaso nauen. Eredua beraz baian jarri beharrean, gainera gobernutik bertatik fokua, desinformazioan ere jarri gura izan da. Bai, hor dago prebio bat, premisa bat, eta da etorkinak eta errefuxiatuak babes osoa behar dute, eta neurri guztiak hartu behar dira, hemen ondo bizi daitezen, edo hemendi pasa daitezen Europako beste herrialde batzutara mugari trabarik eta bidazoan ito gabe. Hori bai dala larria, ez da? Hori batetik. Baina bestetik, nok gobernatzen du hemen? Hori da galdera. Hemen fondoko arazo bat dago. Ze demontre da Espainiako gobernu ordezkaria. Zer da? Lehendakaria? Da, klaro. Zer erabakia Madrilen hartzen badira. Gainera, hemen komentatu ere egin gabe, hor da noka egintzen du hemen. No gobernatzen du, zer da autonomia? Hemen fondoko arazoa hori da, Hau da, ze pintatzen du Denis Itxaso izeneko jaun horrek, kasualidades, PSOEkoa, ez da?
Ze pintatzen du, erabakitzen Gasteizen zentro hau zabaltzen da, edo ez da zabaltzen Madrilen hola agindu diotelako. Zer da hau? Ze autonomia, ze gobernu, ze aginte, ze estatutu daukagu. Hori da fondoko arazoa, no gobernatzen gaitu, eta zergaitik. Madrilen erabakia hartzen dute eta izan daiteke zuzena edo izan daiteke oso okerra. Baina eta erabakia non hartu behar dira. Eta zertarako. Hori da galdera. Nik ezagutzen du Guillermo Perea, aspalditik, laguna dut, eta ikusi du Guillermo Pereak egin duela proposamen bat, ordezkatu du Gasteizen dagoen korronte bat, zazpigaren alaba eta bat, eta egin du proposamen bat, esan du bestea beste Gasteizen 5.000 personak daukatela Alzheimerra. Ez da broma bat, ez da gutxi. Eta horietako batzuentzat eskatu du, justu Arana zentro hori izatea horretarako. Bueno, nik ez dakit, ez dut hori erabakiko edo eztabaidan sartuko. Baina nik ez dut onartzen Madrilen eta gero Denis Itxaso jaun honen bitartez, agintzea zer egin behar dugun hemen. Ez dut onartzen, nik uste dut hor fondoko arazo larri bat dagoela. Ze honetaz agintzen duten bezala, beste arlo batzutan ere agin dezakete. Eta orduan zer garagu? Nor garagu? Hori da galdera, ez da? Bai, ez bainera Madrileko aginduekin ez, bukatze aldera gaur bertan, atzo izan bartzen, Bilbo ere gerraportu bilakatu da, ez, Ukrainako tankekin, ez, hor labur nola ikusten duzu hau? Imagina hau ez, azkenean ez dakit gaur izango dan, edo, baina Carmelok esan dago moduan, Madrilen ari die erabakitzen, hemen kalte egiten diguten hainbat erabaki ez, eta hori ez dakit ze lekutan usten gaituen, ez daukogu ez autonomia ez erabakitzeko inolako, permisibidadea, edo ez daukogu ez ebez. Hortaz, ikusiko, tankeak irbuetia Bilbotik, eta zer eskatu dute, ez? Isiltasunez edo jarraitzeko gauzia ez, eta ez esatea oso altu, jentia konturatzeko. Jentia konturatzen da, eta gentia badaki zenolako politikak egiten ari diezen, ez? Claro, eske beste adibide, begira, gu Euskaldunok NATOren kontra ginen gehiengo absolutos. Sartu gintuzten NATO Madriek aginduta, gure borondatearen kontra. Sartzen gaituzte gerratan, erabiltzen dute gure portua tankeak eta zera bidaltzeko. Nok erabakitzen du Margarita Robles izeneko bat, Espainiako defensa ministroa denak, ezta? Bale, non erabakitzen du, noski Madrilen, bidaltzen dituzte ona eta Bilbon halako batean zuhiltzaile bat, benetan txapo, gogoratuko duzu, duela urte batzuk, egin zuen planto esan zuen, ez nik ez du parte hartzen arma bidalketekin, ze hori gerraren aldekoa da, eta personen bizitzaren kontra, zigortu egin zuten. Eta txiripas salbatu zen gartzelara joatetik, txiripas, baina zigortu egin zuten. Bueno, zer da, hau? Osea, sartzen gaituzte gerran da, gainera, bertoko, ez da, itzegin ere ezin dugu egin horretaz, ez da? Bueno, non bizi gara, nik uste fondoko problema bat planteatzen ari dela arlo guztietan. Eta larria, ze horrek ondorio larriak izan ditzake. Horrekin, Ernesto, hemen utzi behar dugu ez baia, luzeako emango lukeen, abeste baten helduko diogu berriz, eskerrik asko biei gaurkoan gurean izatearren, eta laster gara bueltan eguneko berriei heltzeko. Kaixo gara, eta, gure azken bideoklipa entzutera eta ikustera gonbidatzen zaituztego, Hamaika Telebistan, Magia kantuarena, gure azken diskan ateratzen dena, laino izenekoan, eta hoxe, entzun, ikusi eta gozatu. Eta animatu saioa ikustera. Bizi musika! Bizi! Zi!